Hilda bezala lotan nengoen, eta naute iratzarri. Euskaldun jende jatorraren zat, izan adin alaigarri. Len itz utxetan zegon bersoa, orain eginda marrazki. Egia baizik ez dut esango, hiru gehi lau ez da zazpi. Artzai pizkorren zorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorrenetan neu pizkorrena, ate guztien krisketa. Haundiki eta petralen aurka, hartzen dut beti kasketa. Makilarikan onena ditut, bersoa eta izketa. Buru ederra ez nekatzeko, pauso txikiko bizango. Ala ere inon festarik bada, ena izazkena izango. Aurre hartu nahi badidazu, nekatuko zara frango. Bidigarrorik berritxuena, amezketako Fernando. Ikatua, atera adi uretatik segituan. Abiatu adi zubitik, alperra. Damutuko zaik, alu horri. Damutuko zaik gero. Etorri zara, Fernando? Berandu, Fernando, berandu. Honezkero, arrak sortuko zitzaizkion gatzari? Horrek eskatzen altzaitu. Bota jozu mando esnea. Zer? Mando esnea? Bai, bota mando esnea gatzari. Eta agudo eskutatuko dira arrak. Baina, Fernando, noiztik ematen du esnea mandoak? Aze baserritarra, mandoak ez du esnerik ematen gizona. Mandoak ematen espadu esnerik, ez gatzak ere harrik, Fernandoren bizkarretik, ez duzu egingo barrerik. Ez aserretu, Fernando, eta ardezagun gatza. Aizu, Fernando, karga gutxi dute zaku hauek. Etzen ion gure gatza beste norbait izalduko, ez da? Edo zuretzako kenduko pixka bat, eh? Ez zeukak gatz beharrik, Fernandok, bazeukak berekin nahikoa gatza eta piperra. Aizu, Fernando, hain azkarra zarenez, jakingo duzu noski zer den kendu eta gero eta handiagoa egiten dena. Ezagun duzu ez zaretela asko nekatzen aitzurrean. Egia esan bat ere ez. Artzazu atxurra, fraile jauna, eta zoaz baratzera. Zer? Ez duzu ulertu galdera, Fernando. Oso ongi ulertu dut, zoaz baratzera atxurra hartuta, eta hasian lurrak entzen. Bai, eta? Zer da orduan urrak enduz handitu egiten dena? Ongi asmatua, Fernando, ongi asmatua. Zuloa, jauno, zuloa da, kenduz handitzen dena.
Zer diagu, Tolosia? Mintxe, Fernando. Lanean? Aizak, Tolosia, ea esmatzen duen. Zagi bat dena zulatua, eta hala ere uretan jarrita, bete egiten dena. Zagi bat dena zulatua, eta hala ere uretan jarrita, bete egiten dena. Demonio sorgina, azze pixua. Gaurkoan ez diguzu gatzik lapurtu. Ez, gaur gatzik ez. Arraioa, bestetan bai orduan? Gaur gatzik ez. Gaur zer? Zahagi bat, dena zulatua, uretan jarri eta bete egiten dena. Gaztainak erretzeko danbolina. Esponjak. Esponjak? Banengoen ni etzela gatza. Bai, hori bera pentsatuko du nire astonek ere. Baina, esponjauek bustita daude. Zubiti pasatzen irakatzi behar diozu asto zahar horri. Ez uretatik. Saiatu naiz. Aizu, Fernando. Esponjauen zuloek ezaldute ura botatzeko balio. Hau karga. Aizu, Fernando. Zuloa aipatuta, orain gogoratu naiz oso gogor egon intzela pentsatzen zuloaren gauza horrekin. Guk oso gogor pentsatzen dugu. Begira, Fernando. Jakine genuke nola itxilitezken bi zulo beste zulo batekin. Gogorrago pentsatu. Hau ere aitzurrarekin alda. Ez, hau ez da aitzurrarekin, hau ipurdiarekin da. Ipurdiarekin? Eguno, Fernando. Lanean. Mesede bat egin behar didak, Fernando. Bestei egiteko nahoni. Jaun bat eraman behar duk hernan ira, ire asto zahar horretan. Ongi tratatu behar duk. Kontuz nola hitz egiten dioan. Euskaraz? Kontuz. Obispoaren koñatu aduk. Obispoaren Andrearen anaia? Zer? Aizaki! Asto honek ezin aldik leunago ibili. Ipur mamiak minberatzen zizkidak. Niri ezin mamiri minberatuko ez. Aizaki! Kontuz esaten duan. Ez aldakik nor naizen ni. Obispoaren koñatua? Hori eta bera. Obispoaren Andrearen anaia. Ze esan duk? Zure arreba, obispoaren Andrea dela. Baina, hilo txagabe txamarra aiz ez da. Baina ez altzara obispoaren koñatua. Bai, nire arreba obispoaren... Oh, ez zarraioa. Obispoaren arrebaren senarra nauk ni. Ah, bai. Ni nauk Don Juan de Garaioa. Don Juan de Garaioa? Berdin zait, baldin badere infernuko arraioa. Zagi bat dena zulatua, eta alare uretan jarrita bete egiten dena. Zer dik asto honek? Ez du uretan sartu nahi. Ha ez? Zergatik ez? Uste duelako, zu esponja zaku bat zarela. Errespetu pixka bat, aitzak. Ni obispuaren koñatua nau gero. Ni ez? Agindu jok asto zaharroni aurrera egiteko. Alperri jauna, ez du obedituko. Uste du esponja zaku bat zarela, eta ez du uretara nahi. Baina, nik etzekiat, igeri? Ez da, nik ere. Zagi bat dena zulatua. Uretara astoa. Uretara astoa. Nek ez mimiratuko zaizki giri, mamia. Arrazoi hauen. Ire astoak baino, ez urkotzkor gehiago dauka. Haus ere badela garraioa. Azpian Fernando Amezketarra eta gainean Don Juan de Garaioa. Eurekin badaukak nahikoa janari. Laister izango duk nahikoa edari. Nahikoa berotu aiz eta orain, bustiari.
Ongi heldu zeneten Hernanira? Itxasua pasata. Eh? Tolosatik Hernanira itxasoz? Bai. Ikadarrako nahi didak. Azmatu aldu zuloarena? Zuloa? Ze zulo? Zure praile hauek, ez dakite nola tapalitezkeen bi zulo, zulo bakar batekin. Zulo batekin bi zulo? Horixe. Ipurdiarekin zela esan zenigun. Ipurdiarekin? Hala da, bai. Atzamarrekin ez, zulo batekin baizik. Tira, tira, Fernando, utzi txorakeriak. Zartza zu ezudura hemen. Horra bi zulo, beste zulo batekin tapatu. Horixe, ipurdi ederra. Baina, ze gertatu da, Don Juan? Zure morroi hori harrapatzen badut. Lasai jauna, neuk harrapatuko dut. Zagi bat dena zulatua... Euria izan alduzue bidean. Euria? Hota bota enau ba, itxasora. Aitaren eta semeare. Itxasora? Nik enuke, emez desango. Ito ena izenean? Baina Tolosatik Hernanira ez da itxasoz joaten? Gurdiz, alba da. Eze? Ba, zoaz ni botan auten putzura, eta probatu. Probatu? Gazia. Gazia! Bakailuak bertan beratu balituzte baino gaziagoa. Fernandoren gatza. Eta piperra. Zulo bat, bizulo. Bai, hori duk! Bai, asmatu diat! Baina, ze zulo eta ze putza! Ni nago hemen putzuzulo egina. Zatoz, etorri. Jaiki, Fernando, jaiki! Jaiki, Fernando, jaiki. Bai, Fernando, jaiki adi, jaiki adi. Giza hori. Jaiki! Guardia, Fernando, guardia, ate joka! Zagi bat, dena zulatua, eta hala ere, uretan jarrita bete egiten dena. Ai, ene, burutik egintzaiok gure gizonari, ai! Aurrera, Tolosa, aurrera. Asmatu diat, Fernando, asmatu diat. Zuloak, uretan, bete... Asmatu diat, Fernando, asmatu diat. Ez du asmatu, Tolosa. Ez ditu gamorreiek, uretan sartuta bete egiten diren zuloak. Ah, arraioa. Tolosa gartu behar aurrea, Fernandori. Ez du ikusten edo loago oraindik. Sarea, Fernando, sarea. Sarea? Noski, horra. Zulo mordo bat uretan jarrita ederki betea. Demoninoa, arrazoia daukak. Josepa! Bai! Lan handia izango litzake amorra jauek zurtan jartzea. Ez jauna, bai pozik! Karri! Ondo asmatua, eh? Bai jauna, enien uste hain bizkorra intzenik. Asmazak, nori kendu diodan sarea? Ez duk egia izango. Bai, bai. Alegiko txintxarri horietakoren bati? Bai. Ni beti lanean, Tolosa.